Bergaran badago senegaldar talde bastante haunditsua, eta, importante izan zen, eta hori bai berdina jarraitzen da izaten bi kulturak, senegaldarrak eta euskaldunak elkar ezagutzia, eta lankidetza proiektu baten sartzia. Nire Bergarakoa da, nire senegalekua eta nire arreba Bergarakoa eta senegalekua. Bergaran bizi dira tio Lamin, Alai, Papa, Tude, Iadaba, Agua eta Mikole. Bi helburu nagusi esan leike daukagula, ezta? Bata da kulturartekotasuna bultzatzia eta bestia da garapenerako lankidetza bultzatzea. Aldera altetik hitzen die eskoletan sensibilizazio kanpainak. Gero bestetik kulturartekotasun jaietan parte hartzen dugu, eta gero bestetik badaukagu baitxe bai moda proiektu bat oso politxa, Senegaldik ekarritxako telakin eta... Senegaleko umiak bakarrik biltzen dira kalean. Etxe guztietako atiak zabalik daude. Libre egoten gara lagunekin, etxe batetik bestera zartzen. 2019 geroztik bidaiak antolatzen ditugu Senegalera, eta garapenerako proiektuen barruan, hango Jongoarreko herrixakin batera proiektuak lantzen ditugu, eskolan egoerako hobetzia, eskola inguruneko egoera bebai hobetzia. Gero bestetik, hezkuntzaz gain, oin momentuan, kultur etxe moduko bat edo kultur eremu bat eraikitzen gabitzan. Importantea da bai esatia ez diela guk sortutako proiektuak, baizik eta Jongoarreko herrixak daukazen biharren arabera sortutako proiektuak diela, eta ere ikasu eginez, guk hemendik aldanik eta medioak lortu eta bertara bideratzea da gure helburua. Senegalea joaten izenean, lehenengo gauza ingoten adaietan jolaztu, zaldixan montau, eta familia eta lagunak bizitatu. Danka-dankak esan nahi dau, pixkanaka, pausuz esan nahi dau, bai? Orduan jarraitzu nahi duena da, bi kulturen arteko aberastasuna handitzen, aldanik eta gehixen zabaltzen gure artean.